Esan dizuen moduan, Mexiko aldera jungoa. Ingo duena da, oilaskoa mole gorriarekin eta arrozarekin. Arroza mexikarrera prestatuko dugu. Hemen oilasko izter batzu dauzkat, hau ekingo dituguna da urakin jarri, eta gutxi gora bera, ordu erdi, irakiten hasten denetik, ordu erdi egozingo ditu. Gero, behin egozita, urakin metitzen dizkezu, behin egozita dauzkagula, hemen daukat, eta egia esan, ni esate izuet askotan, hemen osagaiak eta saiatzen naizena, errexak eta aurkitzen. Hau mole gorria da. Mole gorria, erabili izan nuen beste behin hemen, kakaoakin eta, espero. Niri mexikar batek pasatzian errezeta originala, 25 osagai zeuzka. 25 osagai, eta erdiak txino ematen zuten. Bai, niku hola. Nituen ez da aurkitzeko erotuta ibili nintzen. Eta nahi nuen egitea, hola nik molean egitea, baina ezinezko izan zen. Hau, boste jarriko. Mole hori aurkitzeko erotuta ibili nahi. Normalean, Durango mazegoen lehen olako lokutorioa, honen domin, ez da izien Amerikarrak, eta han bat zeuskaten produktuak izatea dituzte. Baina azkenean, den hori itxin zuten, eta erotuta ibili naiz, eta azkenean atzo lagun batek egarri zidan, baina nahiko zaila da, interneten da bai, baina eskatu nuen, baina ez da gara iziritsi. Orduan atzo bilintzen erotuta. Lortu zu. Bai, lortu. Mole egingo duguna da, hemen oiazko kontatik atarako duen saldakin, ez diot bota martorrilla. Martorrilla osto batzu botako izkiot, hemen sapori emateko, eta gatz pixka. Gatza, eta ordu erdi. Eta salda honekin ingo duguna da, bi gauza. Saltza, gero egosita dauzkenean, atarako ditugu dauzkagunean, bandeja labeko erretillo batera atarako ditugu. Ingo du saltza hori lixutu oino oso lodila da, ura honekin pixkat findu ingo du, gainetik botako du, eta labera 160 gradutara, gutxi gora era ordu erdi bat erokarko. Eta bien bitartean ingo du arroza. Eta arroza egiteko, erabiliko du baita martorria, oinde martorri gehiago. Eta martorria horrekin batera, ura erabiliko duna da, hemengo oiazko saldakoa. Azkenean hemen geratuko zaiguna da, oiazko saldakoa gozo bat, eta ez du botako. Eta hori bestela, ez baduzu errezeta honetan ibiltzen, sopa bat entiko, fideo batzuk egin gero gauian apatzeko, oso goxua. Orduan hau martxan, eta pixkat irekiten hasi arte eta hori, hitz egiten hemen zapatia mota asko ekarri dituzu, lehen esan duen, hauek, gaur egon zapatia egin dituzte, kirol bakoitzako bere zapatia. Hoi da, fijatuko gara pixkaten, azte zola dakaten, hauek pelotako, dia frontoiako. Eta hori Euskal Herrian oso interesgarri, holakoak frontoian da jolasteko ditura handia daukagula, ez zaitezte jun olako zapatilla batzukin. Azkenean, gaur egun, olako zapatilla dirupila balio dute. Puskatu ingoitue bi honetan, o padeleako. Ero padeleako. Askotan olako kinda gero, ertz guztik, claro, padelen, beste gozatzuk itea, laterala. Dena, goma guzti puskauta ikuste ditut. Ez ez nakan egun hartan, beni bilita ia puskauta, pena bat. Eta ez da git, frontoikoa ibiltzekoa bazaeten benzido. Frontoiako, futboleako, korrikakoa, pixkatu ixe. Eta geho jakin behar da eostekoan gareian, aparte zel buru dazkezun da zer ritmotan, hasi behar dezun, beti zapatia neutroa, sante hona lehen, Bai, hori, zer zen neutroa? Zapatiak parte ezberdina ditu, eta gaur egon merkatun, gero eta gauzak gehiago dauden bezala, fikatuko geha, solaren barrukaldean, askotan kolore ezberdin batekin azaltzen da, hemen gris kolorekin dakeu, eta hemen adibidez ikusiko du marrazkia bezala egin dula. Hauek azkenen die, ebak, gomak, gogorxegoa dienak, eta kuina modua ikeute gure oina, barrurantz badoa, hor pareta bat jarriaz, ez? Ez usteko barrurako juteko. Osa, zapaltzen duenean, guk zapaltzeko eran, neutro izango zen, artez. Zuzen normala, hori da. Eta hauek izango zen, barruraka zapaltzen duen jendeantzako? Barruraka zapaltzen duten nahi, topea jarriko jau, eta harta ez utziko, hori da. Baina zuk imaginatu, zuk barrura ordez, kanpoaka zapaltzezula. Ez dakizu, eta holako bat eustezula, zein golizuke? Oandik, kanpora gabota hanka. Orduan, etzan egongo zuzena zukolako zapatia bat hartzea adibidez. Horredia supinadoreak. Hori da, supinadoreak. Hauek izango liake pronadoreak, barruaka, eta supinatzea da kanpoaka, ez? Hori etxean oso erraza da, hartu zuen betiko zapatilla giltzea dituzunak, eta da, holan, ikustea zapatilla eta nabaritzen da, batzuei erabat janda daukate barrukaldea, beste batzuk kanpokaldea, eta neutroak era, normalean, toki guztietarik orekatu izaten da, ez? Opoa kanpokaldetik zapaltzea normala da, hanka nola bota beti kanpokaldetik. Baina kero pixkak aurre joko, gaber aurrekaldearen nola da ongastauta. Horrek informazio ematen du, zapatilla zar batzutan nola zapaltzen duen. Azkenen dena da informazioa. Zapatilla zarrak, nundi puskatu, eta hoi,
Eta orduan gomendia neutroak erazteaz. Normalen, Hori, ez hau denda batera zezpazu, junezkero bai. jakiten dute dendakoak, Normalen gero eta gehiago dakiet dendakoak, eta guk dendetakotetik asko ikaste dugu, Baina, bai, merkatuak gero eta hundigoa da, orduan kontu zibili behar ze uste dune, bai. Dendakoai galdetu, Bai. arek esplikatuko du, normalen nahiko jantzia da olako gozetan, Bai. eta gero, bueno, gustona dakezuna, etxe batetik bestea gustona dakezuna. Egia eskaintza ikusgarri. Zabalegia da, pila bai, zabalegia. bai. Eta askotan, bueno, hor bai izaten da, eta nik nire bikoteak emaina hori izaten dut, Juten da denda batera, eta, koloria, polita. Bai, koloria eta prezio. Eta prezio, hoien nahi txu, baina hoien Claro. zutzako igual, baina polita dira, baina zutzako... Kamisetak ondo joakit, baina ez. Pena bada, osea, ondo aukeratu behar dira gauzak. Bai, ez da, nik uste dut hemen bai aldala, hori profesional, dendako ibekazu egin, nik uste dut denda askotan zuk esan duzuna, gero eta prestatu dut, Bai, eta ezautzen dute, produktua, orduan, bueno, beraien eskure pixkat utzi behar da, aukeraketa hoi. Bueno, hau dagoeneko irakiten daukagu, esan dakoa, ordu erdi sartuko diogu, eta ordu erdi pasatakoan, etorriko gara, tengo guna, labian sartu, eta arroza martxan jarriko du, eta bigarren platera martxan. Egin da ez, oraindik, 20 minutu, arrozak inda horrek bakizu sekreturik ez dauka, eta hori bai, arroza nahi bazue guk zutan ingo dugu, ze labia okupautu ekin gozu, baina labian be oso batzen. Eta errexeagoa. Bueno, badago. Hau, holan beri hortan jateko, badago. Bai, egosita, garbi-garria. Egosita, garbi-garria. Hau, ingo duguna da, atako ditu, banda jatea. Martorria, pixkat. Usaila badago martorrian, Ez bazaizu gustatzen, ero hori, gu beti esaten du, aukerak, gero etxean, hobetzianak errezetako betu ero, aldatu ero, dena daude, Ero espada daukagu, martorririk, perresi pixka bota eta libez. Eta, azkena, egia esan gero tamainoan berlen errau hasien, Uretan, Bai, txikitu jia. Bueno, hori nola zan, ni aurreneko aldiz junitzen nien olako... Neko harriako bate bakizu nola ditzen nien, maktxakur batera. Olako hamburguesiri batera, zu argazki ikustez olako hundilla eta ez da izan, eta esatuz, nik olako bat eta kuadriakoak bi. Bi nola jango dituzu olakoak eta... Kusiko zu. Hartu eta kaja hundilla, poli-politia iriki eta... Argazkiki nola bitu... Antzeko parecido. Parkatu nik hori eskatu eta hau ez, eta... Baina aldia, esan dugu, bueno, notzarri. Bueno, zimaz, bakizu aukeran, bertako eta gajun. Molea, hemen, mole pixkat, hau... Zan dizuet, lortzeko saixamarra da, baina, bueno, bilatzen ibilizkero, hemen badaude supermerkatu batzutan, deixaten dute, gero izan diate inoiz hautzian begoten dela, gero zuke nazten duzula saldakin, eta listo. Baina, bueno. Eta hemen erabiliko du da, saldan, gutxi gora bera, erien batero, olako saltza... Horreko zapore emango jo. Hone zapore emango dio, noski. Eta hau, gainetik botako du. Labea, 160 gradutara daukago, eta hori, esan dako, hone beharko du, gutxi gora bera, labian ordu erditxo bat. 160 gradutara. Bada. Hau, atzera. Eta venga. Eta, txokolatean usain ez dizu hartzen, ez dut usaino. Bai, goke. Kakaoa Txokolatea asko dauka. gustatzen zaite. Bai, Gehiegi. baita. Bai. Zerbait izango du, Garai batean Eliza kontra egiten zuen da arrazoia... Adiktiboa da nik uste gainera, Bada. Bada, Bueno, bai. txokolate barik azukrea da adiktiboa, Eta hori, bueno, hemen gu bauzko... Horren inguruan da bauzko... Kakaoaz? Kakaoa badauka gai puntu bat. Nik uste baietz. Bai, kakaoa bakarrik jaten bazu... Afalutak jo ontza bat, Bakarra, Obi. Obi. Sesamo pixkat gainetik. Gero gainetik gero berria botatu du. Eta hau labera. 160 gradu, kontuz, Ordu erdi. Eta oin, arroza jarriko du martxan. Venga, arrozakin martxan. Ez dauka lan izutzako. Nik esingo bitartu. Hori. Oliba. Bai. 80 gramo ero gutxora. Bai. Kipula. Bai. Pusketengo, hau ingo du nahi, txikitu turmi izakin. Mosteakon baseak.
Hau, zue mongeritoni, eta salda hau berua mantendu, Ze azkenien gero salda hau erabiliko dugu oin arroz hau bustitzeko. Ditu, txorratak. Hemen, olio txorrota botako dut. Txigila. Eta hemen ingo dana da, arroza aurrena erregozi. Eta gero hemen, martorria erdia baino gehiagokin. Gogoki mota jozu, Gogoki, hemen, beraieko la jaten dut. Espezio eta hau, ondo berrin. Bueno, Iona, gomendi batzuk eman behar dizkigu. Guk, euskago, ikusle fin askoak asko, eta batzuk heldu da dira. Eta beraiek pasiatzea, gustatzen zaion bati, asko pasiatzea. Ze gomendatuko zeneke? Zapatilla batzuk, erolako lehena aipatu dituzun zapata batzu bereienako, ero... A ber, bi gauza ezberdin dira. Gauza bada, egunerokotasunen enkarguk itxea juteko, eta pixkat ibili bar badeu, ilobak jasotzea, lan asko itxu, atxona monake atzo ikastola umen bila jo nitzenean, eta ilobak eta umek jasotzen juten, umek jasotzen juten dien, eguneko, nik osartuko nintzake 60 Aitxona mona biba. Ero gehiago. Nik uste jentia gehiagi. Zuetako meritua daukazu. Egia zan hemendi musu bat, Aitxona mona guztieiz, guraso askok zuek abesta izango luketen. Begia doi. Beida, orduan ezberdina da, ni paseatzea jun edo jo bana jun, orduan, ibiltzeko horta nik uste kaleko zapata eroso egoki batekin, ondo jongo bainakela, ondo jongo liakela. Beste gauza bada hor, gure ingurun Tolosalde bentza bidegorri asko erabiltzen da. Aleki biden, bestatzok asteazu biden. Gaina lixua, baina hor azkenen beraintzako kirola da. Hor, bai joko gondukela zapatilleta. Iko aurkitzen ez askotan, esango ez dut, 60 urte inguruko emakume asko, gizonak ibiltzea joten diela. Eta ibiltzea joten dira, kalean erabiltzen duten zapata berdinarekin. Ez. Jon behar dutena da, kiroleko zapatillekin. Ibiltzea juteko, ez da korrikaik ezekin, baina horretakoak. Gehor, ebila itxe balima, badaude koretesakin, koretez gabe. Koreteza, hori, asaltzea da, bustitzen ez dien horietakoak, ez? Koretez azkenen da, geruza bat, hori da, barrutikan, izerdik emango iguna, baina euriaren gati babestuko iguna. Babesa emango igula euriakiko. Orduan, bueno, ibiltzeko estilo hortan, baina zapatilekin jun behar da. Eta aldiz, kalean, pixkat behatuko itxeun ezaugarrin arten, izango da beti, erosoenak dira zola lodiak izateare bai. Zolak finak, herriko ozkorrak kalekuak, eta gero itxuentzako beste boro biloiek eta gehiago sentitzeitu. Gordun, babesa gehiago emango igue, zapata lodi xamarrak. Gio batzuk nahiago izaitu kuina modu, nola osotasun baten. Beste batzuk aldiz nahiago dute, honi arkoen franka ite zaio, beste zulo gelitzen da nontan. Orduan, honek emate izu estabiliade gehiago. Baina eraberen ere, pixka gogorragoa da zapata, esateko mugitzeko. Hor, erosona dakazuna. Baten gauzak eta ona dauka eta beste gauzak. Material honekin izan dadila, larruzkoak, eta beti takoi pixkate bai. Hemen trampa ite dauz, hemen aurren bali maukeu, onire kendu imarriu pixkat. Baina beti takoiekin. Hola, lau-laua dienak eta asko gehiago nekatzen du, zapatak. Orduan, ez da ino nentzunen honek. Oso ikua direna, Hawaiianak ero udaran ibiltzen dira. Hori ilegalak iaia, ilegalak. Hori ez eman ezun, ez? Hori ez da inorzan gaina entzunuen egun baten, horret debekauta egon beharko zela. Hori die, bai, gutxi gora bera, baina piztina eremu baten hor nabiela, bueno. Baina nik askotan ikuste ditut... kaletik ibiltzen. Kilometroko irrekin. Hor, hankak behatzak helduin behar du ezapata. Denbora guztin lanian, hor heltzen. Tentsio baten esateko azkenen. Eta guk adibidez ikuste ditugu lesio pila, iraien zapata hoien ondorioz, sandalia hoien ondorioz. Sandalia suelto emateatikan. Azkenen, entzungo dituzen ditun fastitisak, behatzak garrakin, espoloiak, hoik maiz ikusten die, zapata, suelto hauekin, desegoki hauekin. Lauak, askatuak, orduan, basea zapata da. Zapatilla ona behar dizan. Eta gero, zenik etxian amak ibiltzei jo honek, ateazien honek Afrikan holan itzen dituz lako. Gurpildun babezela esan dugu. Diela platano erdi baten antzekoa, baina denbora guztien neste habilia holan emate du. Hoi da bere funtzioa. Azken finean, zenbait gaitzentzako aholkatu genezake zapata mota hau. Baina kontuten auki behar da, zapata hauekin ez dela berdin ibiltzen. Zapata hauekin lurretiko urrutixo zaude, altura bat. Oreka ere galdu iten da, zatikan azalera ezberdin baten zapaltzen. Zapaltzezu erdila makarrik.
Aurren eta atzen ez da zapaltzen. Nik gaitz babali mauketa aurrian, nola muturra gorakadan, libratukoit. Eta opokoa ere bai, baina hemen zapaltzen dut. Orduan, zu pentsa imaginatu, ordizin biziziala, Ordizik aldapa asko dazke gora bera. Horre jakin inber, gorputzaren grabedadeare aurreago dihua, atzeago. Orduan, ez da inerrexea holkatzea, txarrak ez die, baina jakin behar da, zenentzako dien, oze momentutan ibili behar dien. Bale, orduan parkatu ama, nean kontra ebilitzen nintzen, da, horrek ezin jola izan, da, bera gustora ebiltzen zen bera egin, baina oso gustoa nago, eta... Gio batzutan deformatu ez, oixe, azkenen lurretik oso urruti daude. Baina beste zenbaitetan aholkatu izan ditu, zenbait gaitzentzat, bai. Espoloien bat beste, edo hemen neuroma de morto, nezakuten zuen, bueno... Bai, kuadriakoa daukat, hemendik Ikerrei animoak segi esan desesperauta dabil, daukat lagun bat nekin korrik ebiltzen dena, Iker Bernaz, eta, baina, kriston minakin izate, ibiltzeko ere, joku aitekon, mina iten diola. Bai. Izala, mena aurreko... Menda neuroma bada nervio bat puztu itxendan asateko, eta orduan hor joku aikendan hortan mina ematen du, ezta? Eta, bueno, hor tratamentu ezberdinak daude. Batzuk neuroma txiki bat daukate, eta hotzakin hasiko beste zapata zola lodikin, beste batzu plantillekin, gero infiltrazioak. Bera zateo, bizikletan ibiltzeko ere mina ematen diola. Ba, hor zapaltzeuta. Kalan hor zapaltzeizu. Ez da lesio erosoa. Ez. Pazientzia saiozu. Eta geldion, eta, bueno, hori zaila da. Geldion eta holku askotan ematen da. Bueno, hemen pixkat induguna da, aurrena olioakin erregozi dupi minutu batero, gero bota dugu kipula martorriakin da, beste olio pixkatekin, hemen beste pare bat minutu bueltaka izan dugu, eta oineu bustingo du. Bai. Urakin, gutxorera, hoxe. Salda doblia, ez? Bai. Gutxorera, perdona. Zeitxura hona daukan. Gatzik ez du bota, ez dela hemen batzutan, zuek etzaete konturatzen, igual bai, gaur gatzik ez dioz eta gu probatzen du, eta zo, goxua da, batzutan esate du gustatutan, ez? Xoxo. Baina soso, baina bereik ez dakite, soso daula ez, hori gu bakarrak. Eta arroza, beti oso garrantzitsua, gatza bota dio zuenean, puntua gatzana oin jakiten da, oin probatu behar da. Bai? Bai, zu paella bat iten bauzu, arroza ja jaten ura botatzen dira zuenean, ez, ura, salda probatu. Salda. Zuk salda probatzen duzu, eta salda honen gatz puntua da arroz honi geratuko zaion gatz puntua azkenean. Zu paella bat iten bauzu, ero fideua batero, oin, ura bota diozunean, hau irakiten hasiko da, a ber, hostxe. Irakiten hasiko da, eta irakiten hasten danean, beste, pare bat botako izkiot. Oin probatu behar da. Oin irakiten dago, probatu, katzez ondo da hon. Beste pixka botako jot. Zekero ja, lehorra da baina... Gatza sale daude batzuk da bestatu gatza gutxi. Oiturak hor daude. Hori da, baina hori norberan guztua. Baina probatu oin. Hemen. Oin irakiten dagoenean, oin probatu behar da. Zekero ja, inda dagoenean arroza alperri da. Ez dauka, ja sartzeko arroza gatza barruan ez da sartzen. Orduan hau irakiten utziko du, eta gero bukaeran martorre pixkat gehiago botako jo doaindik. Gurina, bueno, errezetan nolan jartzen du, eta ni, bueno, ez ditolan disgustatzen. Eta 5 minutu falta denean, daukat hemen harto goxoa. Hau latako harto hori saltzen dutena. Hau ja 5 minutu falta denean hori botako jo. Orduan hoxe, honek 18 minutu darko jo, arrozak bai, ez toka inungo misterik. Arroza beti komodo. Asko jaten du arroza, Bai, esan arroza alia. Bai. Lasterketa baino lehena zer? Normalen. Noiz da lasterketa, goizan atxalden. Baina egun batzuk lehenago ez duzu egiten, egun batzuk lehenagotik ez da holan... Bueno, baten hola balima da, lehen esan duen media, 21 batekoa edo maratoia balima da, bai, hor azkeneko 3 egunetan, azkeneko asten ja, berezioa, bai, hor berezioa jaten da. Zer da, pasta o arroza gehiago? Nik arroza nahiago dut, goxo gelutze zaitelako, gehi gustatzen zait arroza. Baina horrati bakarrik. Bai, baina bestela makarroiak eta espagetik eta hori asko jatetik. Hidrato aldetik gehiago gustatzen zaizkit, hobeto egiten diaten. Bai. Arrozana. Askotan gozaltzeko ere hartzen du jendeak, karreratan eta horrela arroza, ez esnea eta olako gozak, Segama izkorri baino lehenago, goizeko 9etan da, ni 4 ordu lehenago gozaltzen dut, goizeko 5etan arroz txuria jaten, gozaltzeko. Hoi da. Bueno, eta gozari hola noikoena eta hori, baina esan niri bintzat indarra ematen du, segun hortan bintzat. Bai, eta azkenean egun puntualetan da hori. Bai, baina likadura beti zaindu barrezu, egun puntualetan bakarrik ez. Beti, aste guztian zer. Bai, gutxi ura bera. Nik usten badut ez, gaina pila bana beritzen zaite,
behin honitzen dietista batean, eta aurrena joan nintzen, eta beratzen zen onda. Zuzeit jozu, korrika o harri jasotzei jozu. Eta orduan, oin baino 3 kilo gehiago pisatzen nituen, da ni holan betxu nion, da ja, hola, aurrena holan, muturrian, bomba. Ez da kilo kontua igual, gehiago da, bueno. Bai, bai, nik arekin pixua enuen asko kendi nituen, orduan egoen igualtzen 3 eta 3an, da lortu nuen 218 gehien jistea, baina koipean euken 112 eta 106 jetxi zen. Habia, ez takeri bat. Negu hori izoztuta pasan nuen. Hotza denbora ustitzen. Ni horatzen nahi, zentzazio hori... Gizon hori zinan orduan. Izebakien horre, ikusten egongo da, bibi, zenba bronka, eta zei txura hori, ez da izan, erdi gizona, baina oso ahondien, baina orduan gizontxoa, bai, total. Bueno, besteik ez dago, sekretuik ez dago, ibiltzeko aurrean pixat ibiltzeko dena da. Gustatzen da zaizu esfortzua behar dugu, zauzi duzela. Bai, eta gaur egon dagoen kirolian orokorrean. A ber, zuk, esan duen lasterketa popularretan, baina popularren artean be, maila asko popular hori, herriko ja ez da asko, Ez da, jendia maila asko igo du, jende guztiak entrenatzen du, zuk lehen esan duguna, pulsometroakin, entrenatzaiakin, zapatillak, dena. Bai, maila handia da, badago baita ere beste herrikoi talde bat, badaude zenbait karrera herrikoiago diena, baina beste batzuk ja ikara ematen dute, herrikoi izena galdu indutelako. Eta ze denbora egite dituzten? Zuk ikusten dizu, jende herrikoia, azkenean bere lana dokala eta ez da izan, eta ze ritmotan, ze denboratan, behobia, zuzen behobia dauzkezuia da honeko? 7 bat ola bai, 7. Bai, lehen, ni goratzen ez, aurreneko ginuela, 2000 garren urtean ero. 2000. Orduan, bat 18 nuen. Eta bat 18 orduan ja sartzen ziren neiko aurrean. Gaur egon bat 18 asko daude. Bai. Bat 18 atzekaldean ez daude, Ez, atzekaldean ez, oso marka hona da. Aurreneko 1000 baina gira da jende asko daola marka egiten duena, hori da harritzeuna, ez? Jende asko daola. Pilla. Bueno, Arroza, utziko bukatzen, bitxartean oiaskua barruan daukagu, ordu erdi hoxe, arroza lenxeo batarako dugu, gero hori 5 minutero beti komendi izaten da horre pausatzen ustea, eta behin biak inda euskagunean, jatea, itako ditu eta listo, pater kompletu. Bueno, listo daukagu dena, Arroza ina, honi ere ordu erdi izan dugu labian eta badago. Eta arroza esan dagoa, indioguna da, 5 minuto falta zienean, gurina gehitu diogu, esparkatu hartoa, eta gero gurina gehitu diogu. Eta hau, gatu zaigu hemen, txokolate kolore beltzakin, orain, jarriko du hemen, mole pixkat, eta oiaskua, saltza, beltza. Goxua dia saltxakea. Bai, saltzak ez diek txarrak izaten. Normalean, saltza hauek jateko erabiltzen duen huila eta dena izaten da. Nik uste dut. Oina arroza pixka bat dago jo? Arroz pixkat, lagungarri modua. Azkenean, gaurko arroza, balio digo plater bakar moduan, ero bezala guarnezio moduan. Hau. Pixka. Eta hau. Honekin, nik uste dut afaltzeko, hau... Bazkaltzeko igual gehitxo, bazkaltzeko, bai, bazkaltzeko. Hemen dako zuen, hau, eta ensadatxo batekin. Primeran. Eta fruta pixkat gero, txintxo ibili gala justifikatzeko. Hoi da. Hala, sarrezka, lahona, eta horrena zure uste izopuratzen, espada, ez dakin nola dago Ni arrozakin hasiko naiz, espada. A ber, zi iruditzen zaizu martorrian puntua. Zenuen ezautzen, martorria? Jentia perrexiakin konfundutzen da. Oso goxua dago, Oso gatzen da. Perrexia ematen du, baina ez da perrexia. Eta zaporian ez dago zekus. Ez. Zapore hona ematen dio. A ber, oiaskoak, txokolate zapore duk. Ni normalen azalak enditu. Kendu lasai, Ni azalan aldekoa naiz, baina beti esaten duguna hemen, bai. Hau ohitura dien ikusten. Gure txien etzan azal asko jaten. Gurean dana jaten. Eia, daukegu problemaik azala jaten. Oso goxua dago. Eta saltxare oso ona. Ordu hau. Apuntatu, oiaskoa, mole gorriarekin. Baina, pikante puntua dauka, Pixka bai, bukaeran. Pikante puntua dauka. Eta arrozarekin. Hau, behitu, hemen bate izan genduen hau David Fano,
da marrazki komikilaria, eta arek kontatu zion. Zehola Donostin jatetxe mexikar bat, Bai. eta karta irakurtzen zen, da gauza batzu zeukaten asterisko bat, 2 o 3. Eta orduan, batekoa zien Picoso. Bai. 2, muy picoso. Bai. Eta 3, pero que muy picoso. Nik lehenengoakin nahiko. Hau picoso. Hau picoso. Bueno, telefono hau eta izu, norbaiteko lan konsultara Bai. jutea nahi badu ero. Tolosakoa? Bai. Bagoizut. 943, 11, 8, 8, 8, 8, 8. Telefono hortan narratuko zen. Hori da.